Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera duela bi aste artez Baionako Bernat Etxepare Liziotik egin genuen saioa. Baxo euskaraz egin nahi duten ikasleen borrokari ahotsa emateko. Bada bi aste hauetan aurrera pausoak eman dira. Eduard Jeffrey, Frantziako hezkuntza ministroak pasaden ostegunean jakinarazi zien Peio Dufo eta Paul Molak diputatuei azterketak euskaraz egitea arautzeko asmoa. Bada, eren egun, igandean, Bretainiako West France egunkariaren elkarrizketa eskaini zuen, eta informazio gehiago zabaldu zen. Jeffrek aurreratu zuen, ikasleak pasatu behar dituen bi espezialitatetik bakarra egin ahalko dutela euskaraz. Bestearen kasuan, nahi eta nahi ez, frantsesez egin beharko dute azterketa. Gainera, sekzio elebidunean zein espezialitate bezala eskualde hizkuntza hautatu duten ikasleek ziurtagiri bat jasoko dute. Aldarriz betetzen ditugu egunak, garaipenak argitu ditzan biharamunak. Legeak txikitzen ditu aniztasunak, koloretako tinduz idazten du gure lumak. Legeak txikitzen ditu aniztasunak, koloretako tinduz idazten du gure lumak. Begira, duela urte betain justu, bozkatu behartzen Europar Batasunak Euskara, Katalana eta Galegoa ofizialdu ala ez Bruselan. Baina Europar Batasuneko gai orokorren kontseiluak baztertu egin zuen proposamena bozkatzea. Antza denez gutxienez bi estatuk eskatu zioten Espainiari bozketa atzeratzeko, aurretik hainbatetan egin duten eran. Azaldu dute zalantza juridiko eta ekonomikoak zituztela aitortzaren inguruan. Euskalgintzaren kontseiluaren arabera, Euskara, Katalana eta Galiziera ofizial egitaren aurka eman diren arrazoi teknikoek gehiago zuten argudio eta oztopo politikotik egiazko ezintasunetik baino. Izan ere, hiru hizkuntza gutxituen ofizialtasuna onartuko balitz, aurrera pauso garrantzitsua litzateke hauen normalizazio eta biziberritze prozesuan, produktuen etiketak, sendagaien erabilera horriak, edota hainbat jakinarazpen eta iragarki ofizial euskaraz ere egin beharra ahalbidetuko luke. Europako Komisiotik bideratzen diren hezkuntza eta kultura programa desberdinetan euskarazko proiektuak bultzatu ahalko lirateke. Gorrituko zezen beltza zazpixale zerdiko Euskaldunek euskara dute galduko Euskaldunek euskara dute galduko. Tira, utzezagun hizkuntzaren kontu alde batera, odolak zainetan irakiten jartzen zaizkideta. Ez aipatu odola altuegi inigo, vampiroak etorriko direla. Gaur, maiatzako 26 Drakularen mundu eguna da eta. Drakula edo Nosferatu Bram Stoker eleberrigile irlandarrak 1887an sortutako pertsonaia bat da. Benetako irudi historiko batean oinarrituta. Stokerrek jatorriz Errumaniakoa zen Balakiako Vlad hirugarrena printzean oinarritu zuen beldurrezko eleberri gotikoa. Vlad oso krudela eta gupida gabea omentzen bere aurkariekin. Kalkuluen arabera, 100.000 biktima baino gehiago utzi zituen Errumaniako basoetan. Hori inspirazio iturri izan zen Stoker idazlearentzat Drakula sortzeko. Eleberri hau 1897ko maiatzaren 26an argitaratu zen. Hortik munduko egun hau ospatzeko dataren aukeraketa. Drakula da zineman gehien erretratatu den pertsonaia literarioa. Telebistarako filmak barne, Drakula 273 filmetan agertu da. Bueno, agian gehiago izan dira, baina errekorra duela hori ziur. Lehenengoa 1922ko Nosferatu ein Sinfonie de Grauens beldurrezko filmutu alemaniarra da. Friedrich Wilhelm Murnok zuzendu zuen, eleberriaren egokitzapen baimendu gabea eta ez ofiziala eginez. Hasieran ez zuen arrakasta handirik izan Stokerren alargunak jarritako plagio salaketaren ondorioz, baina egun kultuzko filma da. Eta azkena 2025koa Dracula A Love Tale deiturikoa. Honela dio sinopsiak, vampiro zitalaz inoiz kontatu ez den maitasun istorioari buruzko kontakizuna da. Bere maitasun galduaren bila patuari eta hilkortasunari desafio egingo diena.
goddamn vampire. And every girl I ever talked to told me you were bad news. You called them crazy. God, I hate the way I called them crazy too. You're so convincing. How do you lie without... Pelikuleta zari garela goazen zinemarekin. Gaur Fernando León de Aranoaren urtebetetze eguna da. Zinema zuzendari eta gidoilari espainiarra da. León de Aranoa zinema soziala egiteagatik da ezaguna. 1988an Barrio idatzi eta zuzendu zuen auzo marginal bateko 3 neraberen bizitzaren erretratua. Donostiako zinemaldiko sail ofizialean aurkeztu zen eta zuzendari honenaren zilarrezko maskorra lortu zuen. Gainera, 3 Goya sari irabazi zituen ondoren. 2002an Javier Bardem protagonista zuen Los lunes al sol filma zuzendu zuen eta urte horretan Goya sarietan 5 sari lortu zituen. Film onena eta zuzendaritza onena barne. Eta Donostiako zinemaldian film onenaren urrezko maskorrare irabazi zuen. Calle pisando baldosa, la revoltosa y tan perdida. Me llaman calle, calle de noche, calle de día. Me llaman calle, hoy tan cansada, hoy tan vacía. Como maquinita por la gran ciudad. Me llaman calle y me subo a tu coche. Me llaman calle de mala alegría. Calle dolida, calle cansada de tanto amar. Voy calle abajo, voy calle abajo. 2005ko Princesas filmarekin 3 Goya sari jaso zituen, bere 2 aktore protagonistei eta entzuten ari garen honengatik Manu Chaok konposatutako jatorrizko abesti honenari. Baita urteko zinema gertakizunaren ondas saria eta film honenaren protagonista saria ere. Sandantzeko zinema independentearen jaialdiko sail ofizialean ere parte hartu zuen. 2021an Eruen patron zuzendu zuen Javier Bardem protagonista zuela. Goya sarietan 20 izendapen lortu zituen eta horietatik 6 irabazi. Tira, banik beste zuzendari bat aipatuko dizuet. 2008ko gaurko egunez zendu zen Sidney Pollack, Ameriketako Estatu Batuetako zinema zuzendari, ekoizle eta aktorea. 60ko hamarkadan telebistan hasi zen Alfred Hitchcock Presents saioarekin. Zineman Oscar saria lortu zuen 1985an Out of Africa filmari esker. Baina euskaldunik ez du aipatu, zorionak Mikel Nieve txirrindulari oiari orbea oreka SDA taldearekin egin zuen debutea profesional mailan 2008an. Urren urteaz geroztik Euskaltel Euskadi taldean ibili zen 2013an hau desagertu zen arte orduan, Sky talde Britaniarrera joan zen eta handik Bike Exchange eta Caja Rural taldeetara. Eta zorionak Frank Dolosaur Laduxel, Donibane Loizunen jaioa 1977ko maiatzaren 26an. Euskal kazetaria da, edabide ugaritan egiten duen lanagatik ezaguna eta senpere bere herriari buruzko ikerketa lan batzuen egia. Aizue, baina gaurko gaiak ere aurkeztu beharko ditugu, ezta? Bai, egia da. Ategorrietan Fisterra komikia ezagutuko dugu 1931ko maiatzaren 27an, Pasaiako arrantzaren kontra oldartu eta 7 lagun hil zituen Guardia Zibilak Donostiako ategorrietan. Gertakari horretatik abiatuta kopikia egin du argiak. Igandean jokatuko den buruzburuko pelotako finalaren B aldeaz ere ariko gara. Finalisten inguruan nola bizi dute finala? Doinuetatik haratago podcasta ere entzuteko aukera izango dugu eta xagusarren inguruan ez, vampiroen inguruan ere hitz egingo digu Eneko Iturbek gaurko saioan. Entzuleok, maiatzako 26 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuegin entzuleok Julen Goikoetxe Arbego zeu, non? Baita zuei ere. Eta zuekin Xabi Arrieta González, egunon? Egunon. Noa Gaztainago Jarbide, egunon? Egunon. Eta Eneko Iturbe tamen di, egunon? Egunon.
Eta zuegin entzuleo Goiuri Ezeizaran egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbidegor bigarren kafeak, 1181 garrena du, maiatzak 26 ditu, goizak 10 eta 18 minutu, eta 18 segundu. Bueno, ja, eta 21, eta 22, eta 23. Eta guzei, hemen urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan galdetzen dute, eneko non dago laizter ikusiko duzu hemen, jende pila jarri gara maiaren inguruan, eta orain ikusten duzu, Ba, esan dakoa, bigarren kafean zaretela. Nahi zirratian, ongi etorri guztioi. It's not a silly little moment. It's not the storm before the calm. This is the deep and dying breath of this love that we've been working on. Can't seem to hold you like I want to, so I can feel you in my arms. Nobody's gonna come and save you. We built too many false alarms. We're going down. Ba, horrelaxe, Slow Dancing in a Burning Room, John Mayerren kantu, esango nuke aski mitiko honekin, abiatu dugu gaurkoa, eta noski abiatu ere maite duten tartearekin, baina txatean esan digute, egunon, Julen asko gustatu zitzaidan zu ikustea bateria jotzen. Ikaragarria. Bueno, ikaragarria ere, hor txortxoa, Ze? Ikaragarria bai, Julen. Zer martzaizu? Ikaragarria beldurtzeko modukoa. Ta ez da peloteoa gainera, No, Gorka, eskerrik asko. Nire maite duta da, favore bat egin behar, Gorka, ez dut irakurtzen jarraituko, baina maite duta balin bada, eta favore bat eskatzen ari bazara, zein da maite duta? Favore eskatzea. Favore eskatzea da maite duta. Egin behar de Tolosako San Juan jaietako erreportajea, eta behar de pertsona ezagunak jaiak animatzeko, galderak botatzeko. Bale, laguntza behar baduzu, lagundeko dizugu, baina hori ez da maite dut bat, emajo. Piskat gazlaitina da, guri pentsaraztia lanean jarriko gaituzula maite dut baten aitzakian, Baina ondo, ostiralean zepena ezin dut jun lazka ora Imanol González Gurrutxagak bertan estrenatuko du, bere herrian, bere herriko antzokian, Arerian, Anai fin laburra, hemen gaudenotatik denok gehiago du gutxiago, jandu Anaitik zerbait, eta ia esan ikusi dugu, baina estreno berezi izango eta gainera Goiuri Ezeiza Arandiak idatuko du filmaren proiekzio osteko solasaldia. Agian. Nola agian? Bai ez dauta zaude, Bai, eskini didate aire girotua. Gaur Xabi Granatez, eneko non dago orain bai ikusten da, orain bai, ole, ala ze ona. Bueno, ona iruditzen zaio Gorkari, Goiuri zuk idatuko duzula solasaldi hori, eta Julen eta biok ezkara bertan izango. Nik era faltzera joan honez, Julen ez, arditotoa muti jau. Gauzaka, hola, zuzen Julen eta garbi. badatora faltzera. Esaten hasita. Eta badatora faltzera. Hemen jendez da, afaritara saltzeko... Bai, no, hemen... Ze jarrera dagoen hemen, Ziplizapra zuretzat. Noa. Ateka soite, baina ez da preokupazio minimorik ere jende honekin, Lasai. Bai. Zuk noa ikusi duzu iniz preokupatuta. Ez, horregatik, aposa ematen dit. Igual bere TFG-ko grabazio guztia egin eta gero ikusi zuenean artxibuek ez zutela balio. Hori igual ikusi nuen nik preokupatu xamar. Bueno, dizu, gulakoa naiz. Ezingo ieu. Ezingo ieu. Julen goiko txarbegozo, ire maite duta? Begira, maite dut ez bat dakart, eta pixka lehen Gorkak aipatu duenaren bidetik. Ostiraleko kontzertura itzulita, beti gertatu izan zaidan zerbait da, eta urtea pasala ere, bueltarik ematen ez dio dana, eta da,
zerbait egiten dudanean, horrela, jende aurrean edo, eta baldin badakit jende ezaguna egongo dela ikusten, oso lotuta egoten naiz, eta ez dut bat ere gozatzen. Eta badakit ostiraleko kontzertua, bueno, gutxi asko ondo joan zela, etzela gaizki joan, baina geratu zaidan pena hori da, eta aurrez ere banekien gertatu zitekeela, eta gertatu egin zen, era bat lotuta, bat ere disfrutatu gabe aritzen naiz, eta txorakeri bat dirudi, baina horrela da, baldin badakit jende ezaguna dagoela begira, ez dute gozatzen, eta geratu zitzaidan hori ez, pena hori, ze uste dut ostiralekoa bazela, gozatzeko eguna, gozatu neurri baten egin genuen, baina ez nahi beste, eta pena hori geratu ze, baina esaten dute, hori uste dut ez dela sekula aldatuko ja. Alarun batean aldearrean zinen Madrilen inorek ezagutu gabe juren. Aldearreko. Hau dau tipoa, Hau dau tipoa. Pena maten dit, Julen. Baina, bagizu, ni izango dira 50 bat urte ezagutzen dudala Julen, eta... Irurogeita iru. Orain ez du aldatuko, Gaztea da orain. Xabi, zein zure maite duta? Nire maite duta ja grada mailako lana entregatuta. Entregatuta. Bukatuta. Entregatu ezin dugu entregatu. Arazo bat zuengatik, ez gure kulpa. Ja liberazio hori. Eta defentsa zegunetan da. Ekainak 9 aste artea. Kandela jarriko dugu. Ez da berrezkoa. Nien naiz horren zalea. Ondo ateratzen bada ondo, eta bestela, sorte txarra. Gero zerbait egin behar duzue taldekidek. Guk defentsa egin genuen egunean, zuzenean unibertsitatetik, aeroportura joan ginen eta Marraketxera joan ginen. Ez. Izan zen, horrela kontatuta, zirraragarria dirudi, baina egun ura izan zen oso estresantea. Urduri zaude, defentsaren gatik, gero oso simplea eta oso errexea da eta ondo joango zaizu, ziur. Gero estresatuta joan ginen, baina egin genuen nola bidaiatxoa ospatzeko bukatu genuela prozesu hori. Ez nire kasuan ez. Egin eta etxera buelta. Nire alako zozer, igual... Bizitzak aurrera segitzen du. Afari bat. Afaritxo bat igual. Igual atxalen pintxo potea, alako zozer. Baina gauza gutxi gehiago. Zingira. Ze. Pintxo potea da zingira. Inigo da pintxoparen kontra, baina zein kasu egin. Bai, ostegunean aurkezten balin badute... Aste. Ez nik aste azkena. Bordon? Ze. Zizurkien aste azkenetan izangoa. Eta jaunan ostegunetan. Bale. Horratik handa, bi egunak... Atope. Ondo. Atope ezuk esatuko. Zingira bakarra ez, bi zingira. Zingiratik zingirara. Bueno. Zin da zure maite duta, noa? Bain kuadri eguna datorrela. Nire kuadriako goaz urtek kamiseta berria, Tolosan kamisetak itea, eta kamiseta berrik iten goaz urtek ez gehalako inoiz ados jartzen, eta urtetik urtea kamiseta ez zaigu gustatzen. Eta esango nuna urten ja, izango gara definitiboa, urtek irango egun kamiseta bat, iten nahi geha guain. Eta hoi nahiko pozina egia esan, simplea da, baina polita. Eta gogo aukaterako darria guneako egia esan. Eta zuek diseinatu duzu, edo? Bai. Nire lagun batek iteu lana, toki baten kamisetak eta diseinatzen dituztela, eta beha izaigu laguntzen. Eta guztu egia esan. Denoko adosta dute, diseinuarekin, adostu duzue? Bain kolorea da arazoa, kolorea. Hoi drama hundia. Hoi drama, bai. Ze bi koloren kombinaketa dago, orduan pixkat, baina izu. 17 gaina pixka zaia. 17 zerte kuadrilan. Bai, mezortzi barkatu. Ui, nor da duzu? Bere burua. Noa eta beste 17 dia kuadrilan, eta orduan hori bere burua utzi du kanpo. Ez Maitane. Ez dakit Maitanerik badago, baina. Ez. Bueno, bai, badago. Horen dela 5 minutu arte bazegoen Maitane. WhatsAppean orain Maitane ha salido del grupo. Ez. Maitane. Herria zurekin, eta kamisetak ere bai. Gauza bat esango dizut, noa, pixka bat zapusteko zure zoriontasun hau. Orain pozik zaude, baietz 3 urte barru, norbaitek esan, aizue, diseinua pixkat, ja geratu da. 3 urte, edo hurren urtean. Aurrekoa, geneukana, zein genuen, dela 2 urte edo, eta berdina esan genuen, bueno, jazta, hau bai. Eta ez. Gure pospozik gaude oraingo diseinuarekin. Konta iritsiko dela momentu bat, barkatu esan, Goiuri. Ez, eta ez dugu aurre ikusten aldatzea, baino egia da. Eta zenbat denbora hori daukazuela.
kamiseta hoi. Aurtengo San Juanak izango dira 3. urtea. Zenun gehiago. Ez. Horregatik izan ditu urte. Ez, bai, bueno. Ez que oso ondo dau kamisetara nahi gustatzen zai, desberdina bai, baina egia da, urtetik urtea gustu aldatitea, eta... Eta gian zuei etzaizue gertatuko, baina kuadrilan aldaketak balin badaude, gero beti izaten da, ez dakit, gian kuadrillara edo egun hortara etorreko dira 3 pertsona berri. Orain arte ez direnak etorri. Eta normalean izaten da, guri gertatu izan zaigu historikoki, joe... Zera, 1728. Zango nuke historikoki. Bai, diktadura garaian, eta... Gertatu izan zaigu, esaten duzula, aurten 3 kamiseta berri egin behar dira, 3 pertsona guentzako, eta jake kamiseta berriak inberdian, zergatik ez ego diseinua aldatzen. Eta oraindik zu gaztea zara, nila nago adin horretan, umeak jaio dira, eta umei bodiak kamisetaren diseinuarekin egin bertzaizkie, eta orduan baita ere, baiak bodiak egin behar diren, agian diseinua aldatu beharko da. Xabik, kriston nazka urpegi azkarri. Ez, galdera badaukat, kuadrilla egun bat, behin ere bizi iztuen pertsona baten ikuspuntutik, segure herrian ez da horrelakorik egiten. Gero urtean zer erabiltzen dira kamiseta horiek? Pijama bezala. Galdera zen, Nire kontu ze, pijama bezala asko biltzezu, asko garbitzea zu gero ipasatzea. Iristen dela kuadrian eguna eta kamisetak ematu dozkela, 27 urte, edo goiuri eta sortu zieneko pleistozeno ertaineko kamisetak direla. Dinosaurioken elkarbanatu zenuten zuek, kuadrilla eguna goiuri. Gaiztoak zeate, baina gaiztoak. Ez Julen, erromatarrekin. Hortxe, asko zinen nahiek, kamisetak egiteko. Guk ere aldatu behar du, eta atzo botatako proiektua, ez dakit nola esan. Idea, diseinua ateratze badeu, saizut Tolosa guztiak ezagutuko gaitula. Ui. Humiltasunetik, Xabi Arrieta. Fosforitua jarriko du. Hoi txarra da pixkat, ez? Keba. Ez. Vale. Botazien genuen enkuesta, eta gu ez geha oso beti hau baten bat ez, atzo ia pleno. Bakarrak esan zuen kontrakoa, baina... Sentitzen dugu. Aurrera. Zuek ere gutxego zarete kuadrillan, ez da? Gaizta. Nik, orain galdetu den ere kuadrillakoei, ea gure... Aber kamiseta badugun. Ea gure azkeneko kamiseta ze urtetakoa izan daiteken. Ze nik uste dut nahiko aspaldikoa den kamiseta bat dela. Eta gero beti biltzen gara, kuadrilan egunean aizue kamiseta zeintzen, hau edo beste hau. Esango nuke, pixkat zarra dauzkagula. Igual berriak egin behar direla. Baina diseinu berarekin baldin bada ere, nik nire ikusten dut pixkat hori ja pijamatuta dagoela. Eta ez dut pijama ezera erabiltzen, baina... Ez ki guri gertatzeu kamiseta bezera aldatzea dula izena kuadrillana. Urtetik urtea. Kuadrillan izena aldatzea zue? Ez ki ez daukau... Beste maia bada. Ez daukau bat finkoa bezala, orduan logoa dena aldatzea. Egizu nahi ze gustatzen zaidan beste herri batzuetan egiten dutena, blusa. Kamiseta baino, blusa askoz gehiago gustatzen zait. Guk blusa egiten du. Jantzi ezpetik nahi duzun kamiseta, baina gero blusatxo bat hori, beste herri askotan egiten da. Bueno, guk adiez blusa erabiltze dut, eta ez dugu izenik eta logoi jarri barrekan. Baina hor xarma gantzau. Ez. Kuadriako txak ez dauka bere... Bai, tela desberdinak, eta hola. Ez, Tolosa... Ibarran igual adibidez, egia blusa iteala, baina bakoitzak kuadriakoitza dauka bere izena, eta guztia, bueno, oio pixkatu eto, baina... Ez, niko kamiseta gustatzen zaitu. Egia esan. Bueno, aztu zait ja, maite duta zertzen. Etxeko produktua kamiseta. defendatu ez. Bale, kamisetak defendatu behar ditut. Ados. Orduan, kamisetak defendatuko ditut. Eta zorionak noa, lortu duzuelako diseinua. Aber, ze batera urte egun. Garaiz zabiltzate, ze jende ibiltzen da. San Juanak baino bi egun lehenago joaten enpresa hauetara esanez, estampatu izkidazu 17 kamiseta. Estampatuko zaitu. Ezortzi maitan. Jurenek etxazpian, dauke kamiseta egiteko lekua. Antxe, junda, ingutzako denontzako, Juren. Ikusten da, Tolosako jendea, kuadrilla eguna gerturatu alan kamiseta bila, eta aurrera, eta atzera, eta aurrera, eta... Bueno, maite dut egin jarraituz, zein edurrengoa. Eneko zina... Bueno, nere maite duta da, kanpuan bakizue oain beru aiteula zozer, ez da? Bai, ez dakit, ez diri inorrek esan. Kontuatu, bai. Lehenengo aldean zuten duna. Dios, oi gerra mate zuena. Bueno, nere maite duta da, kanpon beru aiteunen toki itxi batea sartzea eta han preskura nabaritzea. Hoi da, maite duta ikerarria. Da, izan daiteke sartzen zarela denda batera, edo izan daiteke eraikinetan, ezkaratzean, hor portalean baita, segulako presio egiten duenean, bai, ados nagoeneko. Bai, hemen ez,
Hemen beru aiteu egile esan. Bai. Bueno, gehien zen ondo, Piztuta dago kalefazioa. Bai, hori ere egia da. Piztuta dago? Bai, 20 gradutan. Baina funtzionatzen ari da? Ez, zer gehiago. Hori da. Ez baina makina bera piztuta dago. Claro. Izena du termostatua. Eta dauka zentzu bat. Eta da, 5 egun barru euria egiten duenean, eta zu irisen zaren, eskezti hotza egiten duen, eskenik hotzonekin ezin dut. Horrek, Bida barkatu. 20 gradutara Inigo ukitzea. Asentzio elurbide. Urte guztia pasatzen duzu. Jode, ez du euria egingo, euria ez badu egiten, errekak ez dute kora egingo, eta ez dago ura piraguan ibiltzeko. Baizu, zuk hori egiten duzun bezala, nik bero honekin, ere, esan behar dut, ez zara egia esaten ari. Nik hori esaten dut, zuek etortzen zaretenean negar batean, aste guztia euria egiten darama, eta nik esaten izuet gezurra, aste hontatik, euria egin du denboraren 3%, eta errekak dauka ur gutxiago 5. egun honetan lehenengoan baino, beraz, euririk ez du egin, ze bestela, euria egiten badu errekak gora egiten du, eta ari zarete hemen kejaka, baina euria berez ez du ari. Egin du goizean 10 minutu, arratsaldean beste 20 minutu, eta xirimiri zistrin bat eiuntzean. Zate, pixkat agoniaz. Zina zure maite dut hori. Tauka maite dut. Netaz aparte. Taukat maite dutik. Bai, badaukat. Atzo, erori zitzaidan edredoia, sanuen, bero honekin behintzat arropa garbitu, eta lehortuko zait azkar batean, eta orduan, edredoia garbitu nuen, eta jarri nuen zintzilik, eguerdi partean, eta zintzilik balkoitik. Eta lana bukatu zenean, joan nintzen etxera, atera nintzen balkoira, etzegoen edredoia. Etzegoen. Eta esan nuen, gainera lagun batekin ari nintzen telefono zizketan. Eta esan nuen, Irati, ez dago edredoia, eta esan ziten, lapurtu indizute? Eta ni, ez dakit, iristeko, ez dakit, balkoia oso altu dago, edredoia hartzeko, eta esan nuen, baina, zegota, bera begiratu nuen, eta etzegoen, eta portalean ere, etzegoen, eta badakizuen ontzegoen, taberna batean. Kontua da, erori egintzela, pintza gutxiegi jarri nizion, eta erori egintzen, eta nire etxazpian terrazatxo batzuk daude, eta eskerrak taberna bateko jabeak esan zuen, edrodoi hau norbaitena izango da, eta antxe zeukan gordeta tabernan, eta esan behar dut hori ere badela, komunitatea egitea, eta auzoa egitea, eta eskerrik asko, nire auzoko tabernei, edrodoia gordetzeagatik, nahiz eta gero gauetan batzutan pasa egiten zarete musikarekin. Nik maite dut bentsatzen nire kuadriako kamiseta sortu zenean, eneko Noa eta Xabik ez dutela adinik parrandara ateratzeko. Nolakoa da? Nire kuadriakoek esan diate, uste dut 2012koa dela, gure azken kamiseta. Parrandan atatzeko momentan. Nolakoa da? Ba, izea, 2012 nengo zinean ez? Zertzen dituen, 10 urte. Ba, izea. Nik 8. Ez gain zarrak, Hain zarrak. 2012, zenbat urte zen dituzen? 2012an... Ez que 14 urte pasa dira, 9 urte. 2012an hauek ziren, zu parrandara atera eta inguruan petarda botatzen zebiltzen numezagoak. Belarrondoko merezi zuen oitakoak, Goietakoak. Baina guraso jatorra dauzkatetat, orduan ez zituzten botako. Vale. Osea, askotan, petarda botatzen duen umearen belarrondokoa ez da umearen zat, Oiegia. Ojo. Bende informazio gehiago, 2011an Martiniko logoaren antza zuen hori erabili genuen. Eta ja gero iritsi zen bestea. Eta zein da bestea, nolakoa da? Orduan, hain daukaztuena 2012koa da. Hala dirudi, 2011an Martinikoa, eta oraingoa 2012 diote. Argazki bat beharko nuke bigarren kafeko entzulei erakusteko. Eta nire galdera, guztua zaudete gaur egun, oia da... Ez guztua, erabile zute urte hauetan. Bai. Nei, kamiseta gustatzen zai, gainera nire ustut lagun Pituk handerrek egin zuela. Julen Goikoetxe Arbegozok entrebistatzeko desira duen gure ingeniero aeronautiko hori. Ark egin zuela diseinua. Erabiltzen duzue? Kuadrian egunean. Bai, beti egoten da norbait, eske ez du topatu. Urtero gutxigo gau. Igual ja azgaitezke kamiseta topatzen. Badu meritoa denei, oaindik ondo egokitzea kamiseta, A ber, ondo. Egokitzea taia zan duzu. Baina logoa da berdinaino, kamiseta aldatzen joan zate. Ez. Baina beti hau baten gorputza da zeula, sorbalda zabaldu. Bai, fuertetu edo argaldu edo danakoa. Bueno, a ber, gugeak katxalote batzuk, zentzu denetan. Torek esan nahi du, kamiseta pixkat zabal, edo pixkat estu balin badago ere, tira aurrera. Ez kara, ala espezialito jartzen uste dut. Hobeti, nik iten dena, taia handigo hartu,
eta hobeto handi euki txiki baino. Bueno, hori ere egia da. Aizue, kuadrilan egunak alde batera utzita, eta boin dela 15 urteko gure kamiseta, ostra, 14 urte dauzka, Ez pixkat igual lotxa matuta guztie. Biar ekarriko dute erratira. Biar ekarriko dizuet ikus dezazuen. Ja, zulokta dena uzka horrek. Ez, bida, kamiseta honak dira, gero beste asko segiton zulatzen zaizkit, gerrikoaren inguru hortan, eta bi zulotxo agertzen dira, eta hauek eutsi egiten diote, eta nola. Así que... Bueno, esperantza ukatu orduan, nereak 14 urte irautzeko. Ez dute aguantatzen ez da izenakin, kuadriako izenakin. Ja. Hola. Gaizki, entzuleok, Xabi, Noa eta Eneko, antzarrak perratzera bidaliko ditugu, eta Julen Goikoetxo Orbegozorekin, pelota giroan murgiloko gara. Venga, irukote, agur. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Galduta irabazi galdu, bataren bila eta bestea azaldu. Honenak ere hortik ez daudela salbu, gogoan izatea komeniko zaigu. Tarteka jolastea. Igandean jokatuko da lehen mailako buruz-buruko pelota txapelketako finala. Iñaki Artola Alegiarra eta Dario Gomez Gasteizen biziden Errioxarra izango dira nor baino nor Iruñeko Nafarroarenako kantxan. Gertatzen dela, txapeldun berri bat batuko da askoren ustez pelotako txapelik preziatuena duten pelotarien zerrendara. Ekartzen duen arren bat. Hitz egin genezake, Artolak eta Dariok txapelketa honetan izan duten ibiliaz, aztertu ditzakegu beraien jokatzeko estiloak edo aritu gaitezke batak besteari min non egingo ote diokenaren inguruan. Baina hori kiroletako lankidei utziko diegu eta guk finalari beste alde batetik begiratu nahi diogu. Entzulen artean izango da, final horietakoren batera joateko aukera izan duenik. Eta pilotariren bat ingurukoa baldin badute, jakingo dute, herri bakoitzean ze zalaparta sortzen den finalaren bueltan. Sarrerak direla, autobusak, afariak, kamisetak, horri heldu nahi diegu gaurkoan eta alegian ibili gara galdezka, ea Artolaren inguruan zenbaterainoko mugimendua sortzen ote den jakinaian. Nire atetik, ea elgintezken horko kaletik, azken taberna itxi aurretik. Sarrerei buruz hitz egiten hasiko gara. Final guztietarako sarrera salmenta orokorra, finalera nor iritsiko den jakina aurretik jartzen da martxan eta edonork erosi ditzake sarrera hoiek. Esate baterako, aurtengo buruzburuko finalerako sarrerak apirilaren 30ean jarri ziren salgai eta finala ze pelotarik jokatuko zuten maiatzaren 16an eta 17an jakin genuen. 16an Iñaki Artolak Unai Laso kanporatu zuen eta 17an Dariok gauza bera egin zuen Iker Larrazabalekin. Orduan jartzen da makinaria martxan finalisten inguruan. Enpresek sarrera kopuru zehatz bat izaten dute pilotari bakoitzarentzat. Pilotariek eurek izaten dute nahikoa lan finala ahalik eta ondoen prestatzearekin eta horra gertzen dira finalaren bueltako B alde horren kudeak eta arduratzen diren lagun, gertuko eta antzekoak. Iñaki Artolaren kasuan bere inguruko lagun talde batek eta Intxurre pelota eskolako kideak kudeatzen dute hori guztia. Sarreren kudeaketaz Andoni Otegik eman dizkigu hainbat argibide. Sarreren kudeaketarako bidelaguna aldatu du eta akaso gure entzulei ere ezagun egingo zaie urrengo audio kortean entzungo dugun izenetako bat. Bueno, Lason kontra
hain ondo irabazita sailkatu zen Artola finaleako, eta bueno, aurreko bi finaletan Iker Iriarte den laguntzaz jardun nintzen sarreran kudeak eta hortan, eta bueno, guain Ikerrek lana atera zaio, Perua joan behar izan du, eta bueno, partidu bukatuta seitun, Imanol Diaz eta horren atorri zitzaiten, bea prest zehola lan horri ekiteko, eta bueno, ni nola esperientzie nola neuken aurreko finaletan, bueno, bion arten egingo genula, eta bueno, holaxe hasi ginen. Kudeaketarako irizpide batzuk jarraitzen dituzte eta hoiek Iñaki Artolarekin berarekin zehaztu dituzte. Garrantzitsua da, irizpide hoiek garbi izatea, are gehiago kasu honetan bezala, eskaera handia izan denean. Bai, enpresak sarrera kopuru bat ematen du, kasu honetan da 70 sarrera inguru zien. Eta, bueno, irizpidetan, nik Iñaki behai galdetu nion, nola nahi duen zein jutea nahiko luken partidu hortara, eta, logikoa bezala, lehenbizi familia, eta gero koarrila, eta gero nahi izaten du, txapel hortara heltzeko lan handia nola dagoen, bai bilbidean lagundu dien jendea. Fisio diela, coaching lanak eta torlako jendea nahi izaten du. Eta, gero antolatu berrizatea, eskaera handi eduki deu, egizan iganden ja eskaera handieneken. Ja, oraindiken ezkenekiun astelen arte zenbat sarrera emango zizkiguen, eta eskaera kopuru gaindiku indune batzutan, eta hor kudeatzen lan pixkat izan dugu. Betiko martxak etzeukan maitasunik, betiko martxak etzeukan maitasunik. Andonik aipatu bezala, sarrera kopuru jakin bat ematen dio enpresak pilotari bakoitzari. Hori bai, sarrera eskatzen duenak ez du jakiten une horretan bertan sarreraren prezioa edo kokalekoa. Hor izaten dute, buru austeren bat edo beste, kudeaketan diardutenek. 130 bat sarrera manditu enpresak, eta lehen esan da bezala igandeako ja eskaera handie geneken, astelena iristeko, astelenen esan zigun enpresak zenbat sarrera eta sarrerak prezio ezberdinetako daude, ez da denak toki beren jartzeik. 62 eurotik 145 euroa banatzen die, eta normala bezala denak nahi deu lekunen, merke eta egotea, baina ezinezkoa da, eta prezion aldetik eta batzutan merkeko lekuan lekurik ez, eta esate jozu, eskaera egin diozu nahi, lekurik ez dagoela hor, eta garestiok izango liezkela sarrerak, eta batzuk aurre esateizue, beste batzuk atzea itegue, eta merkeik ez dago etzerre, sarrerak garesti daude, baina, kudeatzeko, pixkat zailtasun batzuk izan dikeu bai hortan. Oso gertu gaude,
Bi finalen ostean esperientzia apur bat bildu dute eta ondo funtzionatu dien sistema berriz erabiltzen ari dira. Horrelaxe funtzionatzen du. Sistema aurreko urteko oso antzekoa da, bakarrik aurreko urten binakako finalea iritsi zanen dena zan berrie, ezken euken ideaike, petxatu benon, amezketan alako esperientzi eta amezketan jomarko deula galdetzea, nola kudeatzean, edo final baten aurreko egun hoiek, edo zea, baina hoi atea zanten bai, baina moldatu ginen, nik uste, pixkat Excel bat ikezu, sarrera prezio bakoitzakin banatuta, eta aurreko urten ingen itun izenak banan jarri genitun, eta bigarren finalen, buruz-buruko finala Bilbon jokatu zen, eta areako sarrerak partiduz aurrez hartuta jun behar zan. Finalan aurreko ostegunen, Beotibarren takilan banatzen zitun, eta han sarrerak hartzeko santziguen taldeka inbertzala. Adibidez, koarrila baten izen bat jarri eta haren izenean hainbeste sarrera. Eta lehen urten dena nola berri ezan, haitu ginen, grupoka inbeharren, haitu ginen izenak banan zartzen, leku bakoitzen, eta horrek lan asko mantzigun, geho ikusi genuen, taldeka arduradun jarri, eta arek esaten maigu zenbat sarrera ditun, asko zerrexagoa dela, kudeatzeko garaien, aurten ja zuzenen, hola sein deu, arduradun bat jarri, koarrila bakoitzetik, eta bere izenen dauden sarrerak, hainbeste, eta hola, erretxago da organizatzeko garaien. Eta, sarrerak eunen bertan, Nafarroarenan kotakilan hartu behar ditu bakoitzak, koarrilan izena eman eta bere izenean dauden sarrerak momentun bertan ordaintzen die. Erramuko oroen zainez garaino ez egon, baina zerran guri zer den txarreta zer hon. Estatuak eskalen. Entzun berri dugun bezala, koarrila bakoitzean konplize bana izatea ere ondo etortzen zaie antolakuntza honetan dihardutenei. Eta kasu honetan gertatu den moduan, ezezkoren bat emate ere tokatu zaie, gustuko gauza ez den arren. Lehen pixkat esan deten modun, taldeka, koarrilaka inezkeo, erresago organizatzea, eta, koarrila bakoitzen izen bat jarri, eta abixatzeko garaien, koarrilako arduraduna deituko jau, arduradun horri helarazten zaio, sarrera nunda nola hartu behar ditun, hola moldatu beha, eta izan diteu hor, ezezkoa esan beharreko izan diteu, zatiken denak ezin sartu, leku beren eta prezio berdinen, eta hor beti inoi itzaio gustatzen ezezkoa esatea, eta baina, batzuk esate izue, nahi hor merkexamarren jarriak, eta bestela ezin baldin bada aldana, ez? Batzuk baloratzeu ez, horratzen daun lana, eta beste batzuk geixo kostatzen zaie ez.
eta lan hori baloratzea asko eskertze dugu. Nola bizi du norberak horrelako lan batek suposatzen duen ardura? Bai, nik uste kasi 3 finaletan berdintxue gertatu zaigula. Aurreneko 3 egunak izaten die eromena, deituko jo. Batzuk lanea igual jun behazu, baina mobile mezu pil bat jasotzen dituzu, ni sarrera bat, ni bestea, eta, bueno, lan desente emateu, aurreneko 3 egunek oso kritikok izaten die, geho handik aurrea pixka lasaitzen hastezea, baina, bueno, bai, aurreneko 3 egunetan behintzat ez da egoten finalan pentsatzeko denboraik ez da, eta askotan aitzega esaten gaina, gu, bai, hola, urduritasuna eta zea, eta estres moduko bat sortzen da hor 3 egun hoitan, eta esatezu, bueno, hemen importantena finala jokatzea, hemen importantena Iñaki da, beste guztie, ono, baina, eta, bueno, bai, pixkate, egun hoitan ahaztu eta beno, zaigu. Gauza bat aurreko lan guzti hori da, baina igandean bertan lasai egongo alda Andoni sarreren banaketa amaitu bitartean. Bueno, igandea egun handi bat esperoet, egun osoko egitaraue, amaiketan ateako 3 autobus eta arratsalden beste bat. Eta, bueno, lehenbizi Iruñera joan, zerbait jan, zerbait edan, pixkat, bueno, Darioren jarraitzaileekin ere puntatuko behala iruditzen zait. Eta, bueno, urduritasunez egongo naiz. Eta, bai, sarrerak die frontoian bertan takilan hartu behar ditu, bakoitzak bere arduradun izenarekin. Eta bai, anarazon bat edo egongo balitzeke, bai, kulpable sentituko nitzake, nik arazok neure gaina hartzeitut askotan, eta bueno, pixkate hori kudeatzen ere ikasi nahiko nuke, baina denak ezaguna dienen, ez da hain erresa, eta baina, bueno, espero dena ondo ateratzea, dena gustoa izatea eta finala handi bat ikustea. Eta bukatzeko, Andoniri iganderako pronostiko bat ere eskatu diogu. 22-19 Iñaki alde. Hau partola jango eskiu! Hori beraz, sarrerei dagokienean, baina kontuan hartu beharreko beste puntuetako bat, finalerako joan etorria nola egitearena izaten da. Alegian, autobusak antolatu izan dira, Iñaki Artolak azken urtebete pasatxoan jokatu dituen finaletarako. Hainbatek, Andonik aipatu bezala, goizetik egun pasa egiteko asmoa izaten dute, baina badira, partidarako lasai-lasai joatak gustatzen zaienak ere. Beraz, denentzako aukera jartzen da eta izena ematen duen jende kopuruarentzat beharrezkoak diren autobusak jartzen dira. Igandeari begira, goizean 3 autobus aterako dira legiatik eta arratsaldean bat. Itzulera, denek elkarrekin partidaren ostean. Izan ere, eguna ez da finalistetako bat 22 iristen denean amaitzen. Alegian oraindik ez dute Iñaki Artola lehen mailako txapel batekin herrira itzultzen ikusi. Dena den, bai iazko binakakoan eta buruzburukoan ere, herritarren babesa eta aitortza jaso zuen alegiarrak herrira iritsitakoan. Eta ondoren afaritarako ere elkartu izan dira pilotalekuan. Gaurkoa da, afari horretarako txartelak erosteko azken eguna eta atzo arratsaldean galdetu genuenean, kopuru zehatzen berririk ez zuten, baina martxa oso onean zioala esan ziguten. Beraz,
Galdu edo irabazi, zerbait ospatuko dute, oraingoan ere alegian eta ondo bidean, eskarai aldean ere, gantzeko gauzak egingo dituztela pentsatzen dugu. Eta noski, pilotalekura joan edo ez, finaleko egunerako ere zaleek dagokien koloreko kamiseta nahi izaten dute. Orain arteko 2 finalak urdinez jokatu ditu Artolak, baina igandean gorriz hariko da. Bada, buruari buelta gehiegi eman gabe jarri ziren martxan Intxurre Pelota Eskola eta Garaiko Produzio Korporatiboko kideak. Alegian bertan kokatuta dago Garaiko eta bertako ardura den Mikel Garaikoetxeak kontatu dizkigu prozesuaren xietasunak. Prozesuak 3 atal dauzka, 3 zatitan banatzen dugu. Lehenengo eskaera. Eskaera hoiteko garaien noski guk ez dakigu ze kopuruten egingo degulan. Orduan, zerrenda bat irikitzen da. Zerrenda hori zabalduko dala berri ematen da bai gure sare sozialen bidez eta udalaren sare sozialen bidez, eta saiatzen gea, herritar gehienei guk egindako irudi bat banatzen, beraien kontaktuen artean aldan gehiena banatzeko, eta aldan jende gehiena iristeko. Orduan jendeak hori dakinen, gure tailerretikan pasada, edo pasatzen da, edo iragarkian jarri ditugun WhatsApp edo zenbaki batera edo korreo helbide batera bidaliz pasatzen dizkigute behaien eskaerak. Ordainketa tailerren egiten dute edo transferentzi bidez. Hori izaten da eskaeran lehenengo zatia. Eskaera horri ematen diogu epe bat, kasu honetan izan dela ostirala gauerdi arte, eta goain hasten da bigarrengo zatia dela kamisetak martxan prozesua martxan jartzea, esan serigrafia prozesua martxan jartzea. Kasu honetan hitzein da gendun hornitzailearekin eta transportistarekin ze kamiseta motan egin duen, eskaera egiteko ja muestra batzuk ekarri gentun. Orduan, eskaera egiten da almazenei eta aldan azkarrena iritsi behar zaizkigu serigrafia egiten hasteko. Eta 3. atala izango litzake banaketa hortan, eskaerak egiteko garaien jendeak jarri duen kontaktuaren izenean, prestatzen dugu poltsa paketetxo bat, bakoitzaren izena eta bakoitzak eskatutako kamiseta kopuruarekin. Eta orduan banaketa hori, behin antolatu ditugula eskaera guztiak, banaketa egingo da ostiral atxaldean, kasu honetan, Alegiako plazan, eta jende guztiak 4:00 8:00 pasa beharko du bakoitzak bere eskaera jasotzera. Aipatu bezala, Artolaren kasuan ez da lehen finala izango. Agian pentsa daiteke lehenengoak sortu zuela zalaparta gehien kamiseta eskaeraren inguruan. Testu ingurua jartze aldera, Alegiak 1700 biztanle inguru ditu. Baina entzun ondo Mikelek zenbakien inguruan kontatu diguna. Aurreko urtean, 2 final izan ziren, lehenengoa binakakoa eta ondoren banakakoa. Orduan lehenengo eskaera binakako finalerako prestatu zen eta orduan 200 eta piko zian 500 kamisetara iritsi. Baina ondoren banakako finalera iritsi zen eta binakako finalerako kamiseta lortu etzun jendea, orduan banakakorako ere saiatu zen. Guztira 600 da luze, ez dakit, ez zan 700 kamisetara iritsi. Hori aurreko urtean. Eta aurten erregistro guztiak hautsi ditugu. Ez dakit, guantxe kopuru zehatza ez naiz goatzen, baina 875 inguru izango dira. Ni uste kasu honetan herriko jendea bai, baina herritik kanpoko jendeak ere eskaera desente egin du. Ez genuen espero. Egia esan nik espero nuen kopurua antzeko izatea, baina kasu honetan aurreko urteko
kopuruakin aldatuta, konparatuta, hori, 200 bat gehiago dira. Eta Mikel, hainbeste kamisetaren artean, eskaera kurioso edo bitxikeriaren bat bai? Bueno, bitxikeri bezala. Igual ez da bitxikeria, ze gurasoak hemen bizi dituzte, baino eskaera estatu batuetatik iritsi da, Los Angeles iritiken. Gurasoen bitartez eskatu dituzte kamiseta batzuk. Eta ni uste bestela gehiena probintzikoa direla, eta hola datu berezi bezala edo Mallorcatiken datorren pertsona bat, finalera datorrela, Artolazalea, eta bere hemen uste Tolosarra dela bere ezagunen bat, haren bitartez kamiseta bat eskatu du. Ilusioa, gogoa, horrelako hitzak darabiltzate aleian eta ezkarai aldean ere antzeko ibiliko dira, baina horrelako lan bat egiteak ardura puntu bat ere suposatzen ote duen galdetu diogu Mikel Garaikoetxeari. Beida, egia esan, aurreko urteko eskaeran ez genekin ze lanetan sartzen eginen. Ze lana egitea, serigrafia egitea kopurua, eta azkenen 100 egin, 500 egin, 1000 egin, lana da, antolaketa pixkat suposatzen du, eta, bueno, ateratzen da. Kasu hontan gehiago da, eskaera, jendea banan-banan gure tailerretik pasa, kamiseta, bakoitzak eskatzen dituen kamiseta kopurua ondo apuntatu, batek aldatu itendula, besteak kendu itendula, batek gehitu, azkenen enredu handi xamarra. Orduan responsabilitate puntu bat bada, egia esan bada. Eta ardura sortzen du. Ardura sortzen du, eta egia esan, bultak emanez, ni guentxe bertan, igual beharko nukena, baino lo pixka gutxi egiten nahi naiz. Baina bai egia da ere, aste hau gorra izango dela, baina gero jendeak eskertu iten du. Ez denak, jendea denetik endao, baina jendeak egindako lana eskertu egiten du, eta askotan horrekin gehatzea hobea da, sortutako gora berak baino. Orduan, bai, azkenen Iñakik denok asko maite dugu, eta hoxe, ez, gogoa jartzen diogu, beldur pixkat ere badeu, beti bezala, baina, bueno, ni uste denon laguntzakin gauzak ondo atako dila. Banaketa egun bakarra, ordutegi zehatz eta mugatuarekin, ostiral arratsaldean banaketa amaitzean etorriko da barealdia? Dena ondo ateatzen baldin bada behintzat, lasaitu beharra. Lasaitu beharra, ze lehen osan bezala, responsabilitate puntu bat badauka. Azkenen, jendeak bakoitzak bere ikusten du, baina zerrenda guztia kontutan hartuta ia 200 eskaera dira. Orduan, eskaera batzuk kamiseta bakarrekoak dira, eta badaude eskaerak 30 kamiseta edo gehiagokok. Orduan, badauka bere lana, badauka bere ardura, eta dena banatuta gero arnaz hartuko deu, arnazakin batea zuzer gehi hartuko deu usteet, eta hoxe, gero ja ondoren disfrutatzea, besteik ez da gatzen. Ostirala pasako da, baina igandea ere iritsiko da. Nola biziko du Mikel Garaikoetxea pilotazaleak igandeko eguna? Ni pertsonalki urduri. Pelotazalea naiz, asko jarraitzen dut, bai Iñaki eta bere partiduak, eta bai Iñakirenak ez dienak, eta Iñakirekin, hori, oso pertsona gertukoa daukeu, etxean, beste kontu batzuen gatikan, baino, hori, etxen asko maite deu, eta egia da, ni Iñakirekin asko sufritzetela. Eta seguraski ez dut partiduk ikusiko. Kalen ibiliko naiz, bueltak ibiliko naiz, baina posible da partiduk ez ikustea. Así que, bueno, a ver, nola ateatzen dan, eta disfrutatzea daukagun, eta gizon honek ja poz bat, pozak asko eman dizkigu, baina ja merezitako poz bat jasotzen duen. Partidurik ikusiko espadu ere, pronostiko bat eskatu diogu Mikeli, eta entzun ondo, esan diguna.
Pronostikoa ematea, nik hemen herrin egiten dan porra baten galtzea jarriet. Eta zeatik oso erresa da. Urten zehar Iñakiren partidutan beti irabaztea jarri izan diotenen galdu indu. Eta Peñan kontra jokatu zunen aurten, zanien, honek, gueni, zorratuko zira, igual kontrako ingoit, pentsatu nun. Behintzat dirue bestera bate irabazi dezakeu lanen, eta esan nun, ilusia behintzat, dirun kontra zeiten duen, eta galtzea jarri nun, eta Peñaki, eta Iñakik irabazi, partidu buelta manda. Urrengo partida esan nun, honek funtzionatzen duen, eta berriro berdin egin nun, Zabalan alde jokatu nun, eta Iñakik irabazi, eta aurrekoan ere, Lason kontra jokatu nun, eta Iñakik irabazi, osea, nire pronostikoak egia esan ez dakit asko balio duten, baino porra hortan berriro Darion alde ingoet, eta Iñakik irabaztea nahiko nuke, tanteoa berdin zeitela. Irabazita batzutan erresa dalako eta beste batzutan sufrituta dalako, irabazten danen beti dao poza. Ikusiko dugu igandean zer gertatzen den, baina garbi dagoena da horrelako final batek ilusioa sortzen duela pilotarien inguruan. Eta dena esaten hasita, mundu traketxo honetan horrelako heldulekoei heltzea inoiz baino garrantzitsuagoa den honetan, gozatu eta ospatu dezatela denek. Galdu, ala irabazi. Galdu irabazi, bi aurpegiak txanpon berean doazi. Edo seinal horretan nahi badugu hazi, horixe da erronka pitatik ikasi. Edo seinal horretan nahi badugu hazi, horixe da erronka pitatik ikasi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleo goizeko 11:10 minutu. Segituan goaz aurrera, vampiroen inguruan hitz egin behar dugu eta gurean izango ditugu segituan. Ategorrietan Fisterra, komikiaren sortzaileak eurak gurekin hemen bigarren kafean. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pei, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugaz gaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala
zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Eta badakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6:00 10:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Keep calm and bigarren kafea. Danak eginak Jon de la Cenes, Jon de la Cenes, Jon de la Cenes. Askotan, historia liburu handietan agertzen diren gertakaria gogoratzen ditugu, baina badira gure inguruan gertatutako pasarte batzuk ia ahaztuta geratu direnak ere. Horietako bat da 1931ko Ategorrietako sarraskia. Eta hori berreskuratu nahi izan dute Ategorrietan Fisterra komikiarekin gure gaurko gonbidatuak. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera Beñat Apalategi eta Lander Arbelaitz. Kaixo egunon. Pixka bat azalduet ez, sarreran Ategorrietako sarraskia hitz egiten duzuela komikian bertan, izenburuak ongi dioen bezala. Baina zuek azaldu pixka zer ikusiko dugu komikian bertan eta nola sortu zen komikia hau egiteko ideia? Bueno, komikia egiteko ideia sortu zen, duela esiente, horren aipatu genuen, orain 85. urte hurrena izango da bihar, hain zuzen, eta 80. urte hurrenaren arira, pixkat, zenbait mediotan aterazian alako reportai batzuk, eta pixkat gaia, aurreko urteetan baino gehiago mugitzen hasi zen, ez? Eta pixkat horrekarra piztuta, handi denbora batetara, botanien pixka bat proposamena, lehenengo Landerri eta Markeli, komikitxo bat egiteko ideia, eta hori, azkenean, tonto, duela lagurte abiatu genuen ideia hau, ez? Bai, eta galdetu ezu zetopatuko duen irakurleak, eta aurkituko duena da Ategorrietan egun horretan zer gertatu zen, baina pixkat hori testu inguruan jartzeko, garaia hartako Donostia, Pasaia nola zen, zein ziren gatazkak, nola bizi zen jendea, fikziozko historia bat asmatu dugu, baina fikzioaren bidez kontatzeko egitan gertatu zena, ez? Orduan, horixe. Egia urte asko pasaiala eta jendantzat igual agian pasarte hau ez dela oso ezaguna, zuek zergatik aukeratu zuen gaia honei buruz hitz egitea? Hain zuzen horregatik, ez? Azteko lehenik eta behin, oso ez ezaguna delako, ez? Behin berriro errepikatzen dugu. 20. mendean, gerra kontestu batetik kanpo izan zen langileen aurkako sarraskirik handiena da,
Eta hala ere, ja ez Euskal Herrian, baizik eta Donostian bertan ere, inor gutxi, bueno, Donostian edo Pasaian bertan, ze, karo, Donostian izan zen sarraskia, baina lankatazka Pasaian kokatzen da, ez? Erabat ez ezaguna zen. Orduan, honek badauka helburu politiko bat esan dezakegu, dela pixkat, memoria historikoaren lanketa bat, ez? Pixkat, hori ezagutaraztea. Bai, nik uste hori dela. Gu geu ere, nik goratzen ez, lehenengo aldiz honen berri izan unean ze gorputz gelditu zitzaidan, ez? Wow, 7 pertsona hil zituzten hemen eta ez daki inork. Eta pixkat, hori nolabait laguntzea zabaltzen, jendeak jakitea gure inguruan Donostiako iraganari buruz hitz egiten dugunean dena ez zala belepok, dena getziela aristokratak, dena... Orain bezala gehiengoa langilea zala eta inkluso langile gatazkak zeudela, jende borrokalaria zela, injustiziak egin zirela, eta pixkat jendeari ematea helduleku horiek, produktu kultural batzuk prestatzea, kontzientzia sortzen laguntzeko. Bueno, eta gainera entzuten ari garen bezala, proiektua ez da bakarrik paperera mugatu, musikara eman dezue. Komikeren batera, esan deten bezala, vinilo bat atera duzue, bi abestekin, nondik sortu zen ideia hau da, noiz esan zen dute, zen musikara ere eramatea komiki hau? Bueno, kontua agian nahiko sinplea da, musikazaleak gera, eta pixka frikiak ere agian, eta orduan, behin saltxo honetan sartuta, esan zerretik ez dugu soinu banda bat egingo komikiari, ez da hori ere ez da berria, esan izan dugu, ez dugu zertxo ere asmatu, ikusi hori beste zenbait komikitan eta ikusi izan dugu, eta hortxe abiatu ginen, lehenengo, hasieraten ideia askoz ere ambiziosoagoa zela esan dezakegu, jarri nahi genituen kantu gehiago, eta ez da, baina, ezkenan bi abestira mugatu da. Lehenengo hartu genuen, hor badaukagu komikari sarrera ematen dion kapitulu baten gallegozko poesia bat, eta poesia hori hartuta lehenengo bota genien proposamena Niñako Jote eta Txiko Tornado taldei eta Bala talde galiziarrari, eta proposatu genien poesia hori oinarri hartuta, kantu bat egin zezatela. Bi taldek elkarlanean egin dute sekulako abesti hau. Eta gero elkarlan hori ez da horretara mugatu, baizik eta oso gustora aritu dira lanean, eta orain disko bat eta bira bat egingo dute elkarrekin, ez? Eta gero bigarren kantua, Gailu eta Nakar taldeek egin dute, Beñat Gaztelumendiri eskatu genizkion bertso batzuk, eta bertso horiek hartuta, sortu dute beste bigarren kantua. Eta oso kontentua maitzarekin, ez? Ezaten dugu kantuak komikia baino hobea direla. Entzuten ari garen hau, Beñatek aipatu duen bezala, Abrazo de Radeiro daukagu, Niñako Jote eta Txiko Tornadorekin batera sortua. Honako hau, zuk aipatu duzu Beñatu antxe bertan, komikian aipatutako poema baten oinarrituta dagoela, ezta? Memorian alde nola baiteko emozionalago bat erakutsiz. Azkenen proiektua ez da soilik irakurtzen den zerbait, entzun ere egiten da, eta ni jakin nahiko nun barkatu, zer ematen dio musikak, komikiak berak ematen ez diguna, ez? Nik uste, nik uste dut, proiektua, osatu egiten duela, ez? Azken baten, ulertzen dugu bezala, komikiak memoria historikoa lantzeko tresna oso interesgarria direla, kantuak zer esanik ez, agian gure herri honetan kantuena askoz ere erabiliagoa izan da, baina horrek ere balio du horretarako, ez? Eta azken baten, helburu hori betetzen nik uste dut, kristoen ekarpena egiten dutela. Jende batek ere esan digu, komikia ez dautu baino kantuak ez dut, sarraskiari buruzko kanturen bat, argitaratute dula gutxi, ez? Nik uste dala produktu ezberdin bat, Beñatek esan du bezala osatzen duna, ez? Eta gure asmoa zen, gure gogo eta abiatzen zen ategorrietako sarraskia ez dela gauza ezagun bat, eta jendeak ez duela ezagutzen, pixkat iruditeria sortzen laguntzea, ez? Hortara dator komikia, hortarako guk ez dakagu bitartekorik filme bat iteko, edo dokumental bat iteko, baina komiki bat bai, ez? Orduan, komikian marraztu dezakezu nola izango zen tiroketa hori, nola zen gara hartako Donostia, eta orduan hori guztia sortu dugu, eta aldi berean kanta batzuk sortu ditugu, badakigulako kantuek bere bizi propioa eramaten dute, eta igual izan daiteke pertsona batek kantaren berri izatea, eta kantaren bidez kontzientzia hartzea zegatatu zen, ez? Eta orduan, da azkenean artefakto kultural ezberdin batzuk sortzea bere bidea egingo dutenak, eta denek dakatena
helburu bera dela ezagutaraztea zer gertatu zen. Ipatu dudan bezala noski 1991ko pasarte izan da, jende askorentzat ezaguna izan daiteke. Zuen kasuan adibidez, noiz entzun zenuten lehen aldiz Ategorrietako sarraskiaren inguruan, eta nola izan zen lehenengo aldi hoi? Nik uste dut, ni arduratzen naiz argian efemerideak idazteaz, eta izan nuela duela 6 edo 7 urte. Ez dakit nola nunbait aurkitu nun, eta geratu nintzen harrituta. Hori gertatu zala eta hor datu base baten apuntatu nuen. Baina egia da, duela 5 urte, 80. urte hurrenean, irutxuloko hitzak oso reportaje luze eta sakon bat ateazun, historialari batzuekin hitz egiten, eta hor ja ez da dakizkizula laudatu, baizik eta ja testu inguru bat, batez ere ja hola mamitu eta ja pizkat sentitu kontrolatzen dezula zer gertatu zen, hori duela 5 urte edo izango zen. Bai, nik uste gertatutakoaren berri izan lehenago, baina historia ezagutu, nik ere uste dut izan zela 80. urte hurrenaren arira. Jakin bai hor sarraski bat izan zela, 7 hildako izan zirela eta abar, baina pixka bat historia ezagutu, uste dut historia bera oso berezia dela, ez? Baditu ezaugarri batzuk oso, errepublika garaian kokatzen da, bertan zeuden ideologia ezberdinak, anarkista, komunista, beraien arteko mugimendua, hori guztia ezagutu nuen, 80. urte hurrenetik aurrera. Ategorrietan Fisterra jarri diozue izenburu bezala, Fisterra, Finisterra, nolabaiteko lotura dagoela irakurren unik, azaldu pixka bat hori nola sortu zen? Saietu gera, lehenik eta behin gure artean hitzaiten genunean, hau egin genula, nahiko garbi genekan ez genuela egin nahi txosten bat. Ez dela txosten bat. Zer gertatu zen Ategorrietan 1991, ez? Gehiago nahi zula izan, produktu literario bat, edo, beste ezaugarri batzuk zituena. Orduan, izenburu aukeratzeakoan ere, nahi genuen ere, holako izenburu bat jarri. Eta Fisterrak erreferentzia egiten dio, garai hartan, maiatzaren, duena 85 urte, maiatzaren batean, greban hasi ziren Pasaiako arrantzaleak, eta Pasaiako portua blokeatu zuten, nola baita esan. Eta kakoak hasi ziren juten Galiziara arrantzaleak kartzeko lanera, ez eskirolaren egiteko, baina engainatuta. Orduan, jende asko ekarri zuten, lehenago ere bai trintxerpen eta Galiziar asko bizi zen, honea etortzen ziren itsasoko lanak egitera. Eta kontua da, etorri zirenean hauek, aipatzen ari garen testu inguru honetan, konturatu zirela, engainatuta ekarri zituztela, eta Galiziar askok zuzenean buelta egin zuten, eta beste askok borrokarekin bat egin zuten. Hori nabarmentzeko moduko zerbait iruditzen zaigula. Imaginatu, zu zatozela Galiziatik, eta konturatzen zea berez lanera zatoz, eta konturatzen zea lan gatazka baten erdian sartu zaituztela, eta nola kokatu zirela langileen alde, ez? Asko zielako anarkistak, eta bar. Eta gainera zer, eta handik pare bat astetara hil zituzten, horietako batzuk. Imaginatu ze drama, ez? Eta orduan, Finisterra, lurraren amaiera, euskeraz da Fisterra, horrengatik jarri genuen Ategorrieta, Fisterra, referentzia egiten dio Galiziako leku horri, lurraren amaierari, bizkat, hortik dihoa izenburua. Nik uste, esanguratsua ere badela, 7 hildakoetatik gehiengoa Galiziarrak zirela. Eta horrez pentsatua eman behar digu, ez? Eta ez hori bakarrik, hain zuzen, Lander kontatu duen historia izan zen, Jose Nobori gertatu zitzaiona. Proiektuaren hasieran gubildu ginen Kristina Noborekin, Kristina Nobo da Jose Nobo Galizia Ategorrietan eraildako langileetako baten iloba, eta bere, pixkat historia guztia bihatzen da ere, Kristinekin izan genuen elkarrezketa horretatik, ez? Eta horre ere oso garbi geneukan, izenburuak ere erreferentzia egin barziola Galiziar herriari, ez? Komikia ondo ulertzeko, beharrezko iruditzea pixkat denak testu ingurun kokatzea, ez? Askori agian pixkat urruti geratzea egunez, askotan historia oso urroneko zerbait balitz bezala ikusten dugu, baina kasu honetan bertan gertatuko zerbait da, hemen bertan gertatuakoa. Pixkat kontatu diguzue, azaldi guzue zuen, nola izan zen, 1991ko testu ingurui nolakoa zen, bai Euskal Herrian Donostin? Ziren garai oso turbulentoak. Biharko egunez gertatu zen sarraskia, baina
sarrazkia baino hilabete eta erdi lehenago, Errepublika ezarritzen Espainiako estatuan, eta orduan, pues, ez dakit nola esan, imaginatu, orain Errepublika jarriko balit nola ongo zen pilpilean politikoki, ez? Eta aldi berean ere pixkat lehenago rifeko gerrak eta bar, Euskal Herriko jende pila bat pasaiatikan bidali zuten area eta pilatildako egon ziren, eta garai horretan komunistak, anarkistak, abertzaleak, republikanoak, mugimendu politiko asko zeuden oso aktiboak beraien artean, baztezkatenak ere beraien gatazkak, asko inkluso errepublikaren aldekoak ziren, baina beraien artean batzuk iraultza bilatzen zuten, beste batzuk denbora eman nahi zioten errepublikari, orduan, hor saltxa handia zekaten. Dokumentazio historiko horrek pixo asko izan du gidoia sortzerakoan edo askatasunez aritu zarete, hizkuntzaletik ere ikusi dut titanoaren erabilera horrek eta pixkat garaiko hizkerara hurbildu nahi hori, ze puntutaraino erotu zarete horrekin eta ze puntutaraino askatasuna bilatu duzuen hola baita egiterakoan. Erotu erara guztiarekin. Bai, ez da. Baina bai, horren ustez lanketa, lehenagotik pixkat egin egun izan da, lehenagotik eginda bazegoen lanketa guztia hartu eta hori guztia guk ere landu, hemerotekari ere egurra eman diogu, batez ere Markel aritu da lan horretan, eta pixkat ere saiatu gara hori islatzen komikian zehar, hor gehitu ditugu komikiaz gain, hau irakurtzen duena kortopatuko ditu, prentsa iruzkin pilo bat, gero bukaran gehitu ditugu, ez genuen txosten bat egin nahi, Landar esan duen bezala, baina txostentxo batzuk ere eskatzen zizkigun lan honek, ez? Azalpen, gauza batzuek azalpen sakonago bat merezi zutelako, eta horren bukaera aldean gehitu ditugu, pixkate pertsonaien aurkezpenak, alako beste testutxo batzuk, ez? Mapa bat, pixka gertakarien mapa, kronologikoa, eta bar, eta, bai. Eta hizkuntzari dagokionez, saiatu horrekin ere pixkat burua buskatu dugu. Zeren, ari ginenean gidoiarekin aurrera egiten hasi ginen, eta hauek nola hitz egiten zuten. Nola jarriko dugu, euskera batuan hitzengo dute, baina orduan etzegon sortu da euskera batuan, eta orduan gipuzkera zidatziko dugu, baina hori ere, ze itxusia, ez da dakiz, eta hor gure artean ibiltzen ginen eztabaida oso potentekin. Eta azkenean, erabaki genuen Koldo Izagirreren laguntza handia auki genuen gai honetan. Berak lagundu zigu ematen referentzia batzuk garai hartan euskeraz argitaratu ziren liburu batzuk hango hitzak ekartzeko gure konversazioetara, eta badaude komikian duela 1 urte erabiltzen ziren euskerazko hitz batzuk. Eta gero, saiatu gera, narratzaileak hitz egiten duenean dena dago euskera batuan jarrita, baina hizkera, bokadilloetako hizkera da oso askea. Koldoren aholkularitzaz, ez? Eta adibidez, Zesandek, igual dago idatzita, Zesan, ez? Dena batera, Zesandek. Eta orduan dena da horrela, eta gallegozko zati batzuk nahi eta daude gallegoz utzita, poliziak edo hitzaiten duenean, erdaldunak hitzaiten zutenean, igual hasieran jartzen du, alto polizia! Eta gero euskeraz jarraitzen du, baina horrekin irudikatzen da erderaz ari zirela, eta hor hizkuntzarekin eduki ditugu burua uste dexente. Ez dugu aipatu, ez dugu aztu behar, lau sortzaile zaretela komiki hau egin duzuenak, ez gaur etortzeko aukerarik eduki ez duten arren, Malen Gainzarainek egin ditu liburuko ilustrazioak, eta zuekin batera Markel Ormazabalek gidoia idatzi duzue, hiruen artean. Nola lanatu zuen lan hau, noski, hainbeste artean izan da, nola izan da elkar lan hau? Ez da erresa izan, baina konbentzituta nago, taldean egiten diren lanen emaitza bakarka egiten direnena baino hobea dela, ez? Orduan, pixka gure artean eko ditugu 11 eztabaida, 11, imaginatu ez duten bezala, 3 bururekin gidoi bat idaztean, pixkat batez ere igual zentratuko nez, gidoiari dagokionean, ez? Eta kostatu zego, baina, nik uste dut, nahiko naturalki atera zaigula gure artean ere, bakoitzak nik aurreko batean solasaldi batean esaten nuen, uste dut jakin izan degula, bakoitzak beretik, altzuen ekarpen oberena egiten, ez? Elkar, egia konfiantza handia daukagu niru lagun bagerala, harreman handia daukagu, elkar ondo ezagutzen dugu, eta orduan ikusten nahiko libreki, nik banekien ezer esan gabe Landerren indarguneak zeintzu diren, eta Landerrek zekarpen egingo zuen, berdina Markelekin ez, orduan nik uste dut, naiz eta
asko eztabaidatu egun, nik uste dut oso ondo egin dugula, ez oso ondo joan dela hori guztia. Bai, eta nik azpimarratu nahiko nuke Malenek zelan egin duen, bera zetorren aur literaturatik, eta abentura honetan sartu zen, eta amaitu du 220 horriko komiki puska bat iten, sartu zenean oraindik gidoia etzegon amaituta, orduak eta orduak sartu ditu, eta uste oso lan ona egin dula Malen. Kaso, Malen eskirolaiak bezala engainatuta iritsi da proiektura, pentsatuz lanera zetorrela, baino ez morroi lanetan jarriko zenutela, hemen lan asko egitea egokitu zaio, Bai, izugarrizko lana egin du. Bai, eta gero gu bezalako hiruburu xelebra aguantatzea ere ez dut uste lan errexea izango denik, eta xapo, bai, oso lan ona. Eta komikia zitziren ari garelaz, ni nahiko nun jakin baita zergatik aukeratu zuen nolako pasarte hau komiki formatun kontatzea, ez? Bai, nik uste dut, lehenik eta komiki eta hirurok komikizaleak gera. Eta, agian komikiek badute, oraindik ere gaur egun Euskal Herrian badute, halako fama bat, gaztetxoentzako produktu bat denarena edo, pixkanaka hori ere, nik uste aldatzen ari dela, eta nik uste geroz eta komiki gehiago ditugula, gai sozialak lantzen dituztenak, gai historikoak lantzen dituztenak, eta nik ere pixkator aldarrikatu nahi dut, komiki gintza, memoria historikoa lantzeko tresna, benetan oso interesgarria dela, ez? Eta negoatzen naiz, behin komikia hasi aurretik David Zapienekin bildu ginen, bera Farmazia Beltzako kidea, eta berzen zion, baina zerratik komiki bat, eta Markelek esan zion, ez degulako sekula komikirik egin. Eta izan zen, bagian ere sinpleagoa da, ez? Eta ezin degulako filme bat egin. Bai. Oraindik. Ostako da. Egun, aipatu duzue, fikziozko errealitate historikoa dela honako hau, ez? Benetako pertsonaiak eta fikziozkoak nasketa bat ikus dezakegu hor bertan, baina noski errealitatea desitxuratu gabe. Nola izan da, zara izan da benetako gertaera eta fikziozkoen arteko oreka bat bilatzea? Nire ustez ez. Bagenekin zer bai edo bai sartu barzan, ez? Orduan, ategorrietako sarraskiarekin lotura duten gertaerak ja zerrendatuta zeuden, hori bagenekin. Eta horri sortu barzitzaion testu inguru historiko bat, ez? Eta gure artean hitzen genuen, testu inguru hori justo baliatu nahi genula kontatzeko askotan kontatzen ez den hori, ez? Eta dela nola zen garaiko Donostia, nola zen garaiko Pasaia, eta orduan aukeratu genitun lau pertsonaia sortu genitun, direla Andere da trintxerpen lan egiten duen emakume bat eta bere bidez kontatzen da lan gatazka horren kronologia eta emakumeen papera olako borroketan. Beste bat da Xebero da Donostian Saguez garai horretan oso auzo txiroa zen auzo hortako ume euskaldun bat, nola zen bere bizitza, ez? Zeren justo hau Errepublika garaian gertatzen da, baina 2 hilabete lehenago Primo de Riveraren diktadura zegoen, euskera erabade bekatuta zegoen eskoletan, eta pixkat poso hori ere egongo zen, garai horretan, eta pixkat hori lekua egin nahi izan genion, askotan kanpo uzten dalako. Gero sartu dugun beste pertsonaia bat da Añez, da Hotel Londreseko garbitzaile bat. Bere bidez ikusten da ze jende etortzen den Donostiara, nola tratatzen zituzten horrelako langile kaseko jendea. Eta beste bat da Abelin dela gazte abertzale bat, garai horretan, Loiolako kuartelera bidali zutena soldaduzka egitera, hori ere nahiko berria zen garai horretan, eta gainera Loiolako kuarteleko destakamentu hau izan zen, bidali zutena ategorrietara, moztea manifestazioa, baina soldaduek eraki zuten pasatzen uztea. Desobeditu zuten nolabait agindua, baina berago zegoen Guardia Zibila eta horiek ez zuten utzi pasatzen eta tirok hartu zituzten. Orduan, pixkat pertsona horien bidez kontatzen dugu zer gertatu zen, sortzen dugu fikzio bat, egitan gertatu zena kontatzen saiatzeko. Eta pixkat noski alde txar talde honez hitz egitearen, zein izan da lan honetan o prozesu honetan edukitu zuen zailtasun nabariak, eta bestalde baita zein izan dan, bereziki igual gozatu dezuen une bat edo? Nik uste zailtasuna batez ere izan da denbora ateratzea lan hau guztia egiteko, ez? Piskat ere hasieratik, gu ez gera munduan denbora gehien daukagun lagunak, precisamente, eta piskat ere argi geneukan, piskat lan hau ere jasangarria izan barzela, ez? Orduan horregatik pasatu ditugu 4 urte hau guztia egiten, ez? Nina gortxaritu nahi, txikiak lokartu ondoren gaueko, ordu txikitan lanean gidoia idazten eta abar, eta errexea ez da izan.
baina aldi berean oso polita da, eta niri ez asko usten zen, guk gidoi teknikoak egin ditugu, guk maleni deskribatzen genien orrialde bakoitza gutxi gora bera nola ez idatziz, sekuentzia nolakoa izan behar zen, ze plano egon behar ziren, bineten tamaina dena gutxi gora bera botatzen genion, naiz eta gero berari uzten genion askatasuna, berakortik nahi zuena sortu zezan, ez? Eta orduan, zuk buruan zenuen harrika da, paper batean jarri, eta batean bueltan jasotzen dezunean, malenek egindako marrazki zaitez, ostras, ez? Gauz askotan, ez zuen zer ikusirik, zuk buruan zeneukanarekin, beste batzutan bai, eta baina oso polita izan da ez jute ikusten zer egiten zuen malenek, niretzako. Neri zaiena egin zait fikzioan sartzea. Ni lanbidez kazetaria naiz eta reportaje bat idatzi ezaket, ez gertatu zen, baina esatea, venga, zuk idatzi barezu mutiko txiki horri ze pasatzen asmatu. Eta jartzea eta esatea, ze pasatzen zaio honi, ez? Eta zenet kontatu. Eta hori hasieran txip hori jarri arte, zaila intzitzaidan. Eta gero justo gozagarria ere hori intzait. Horatzen naiz, aste santu batean, duela bi aste santu edo horrela oporretara joan ginela, elkarrekin gu biok eta familiak, eta gauetan denak lo hartzean, geratze ginela, garagardo batzukin, eta pentsatuko dugu hasiera hon bat, eta ez, ingo dugu krimen bat dagoela hotel onderetzen, da ezakit zer, eta hori pentsatzea eta irudikatzea, igual horrela azten badugu komikia, igual norbete engantzatuko du, eta hori gozagarria iruditu zitzaidan. Horrelako lan batean, suposatzen dut nik ere, zuek asko deskurritze deno ikasten joan zaretela, noski, gainera, azkena liburu bat idazteak dokumentazio lan asko eskatzen du, gainera gehiago igual gertakari historiko batean. Zuek zer deskubritu duzue prozesu honetan Donostiari edo gure historiari buruz agian lehen etzen ekitena? Agian, deskubritu baino gehiago izan da reafirmazio bat, ez? Baina Donostia ez dela saltzen diguten Donostia hori, ez? Hitz egiten dugunean duela 1 urteko Donostiari buruz, denoi etortzen zego, Kontxako irudia, Hondartzan alako senyora bat bere vestidoarekin, Belepok garaia, iruditeria hori nagusi da gaur egun, ez? Eta gure lanak ere, uste, horri erantzun nahi diola, eta pixkat bada, aldarrikatu nahi dugu, hor bat zegoela langile herri bat, hor bat zegoela baserritarrak bat zeuden, hor bat zeuden euskera bat zegoen, hor bat zegoen, beste Donostia hori ezagutarazi nahi izan dugu, eta pixkat helburu hori ere bat zeukan, ez? Ados nago. Dagoeneko iritsi garaia elkarrezketaren amaierara, eta azkeniko galdera modun nik jakin nahiko nuke zer nahiko zenukete zuek irakurleak sentitzea komiki hau amaitzean? Nik, agian lagun batek duela gutxi idatzi zian, esan zian, asko gustatu zek komiki hau eta baina batez ere ezagutzea benetan, gure etxetik horren gertatu den zerbait, eta ez nuen ezagutzen, ez nuen idearik honi buruz, eta pasada bat iruditu zait, eta netzak hori da, esatea, pertsona batekin behintzat gure helburua bete dugu, ez? Nik uste dut hori dela, ez? Neri gustatzen zait Markelek hitzaldian esan zuna, ez? Askotan iraganari buruz pentsatzen dugunean eta denbora guztien etortzen bazaizkigu errege-erreginak, etorkizuna ere errege-erreginekin irudikatzen dugu, ez? Orduan, ez badakigu gauza hauek gertatu direla, ezin dugu gure identitatea eraiki horrekiko, ez? Eta orduan, gure helburutako bat zen jakinaraztea eta jakiteaz gain, kontzientzia hartzea, injustizia horren berri izatea, ez dakit nola esan, eraikitzea gure identitateak ere bai gertaera horiek kontutan hartuz, ez? Orduan, laguntzen badu klase kontzientzia zabaltzen, oroimen historikoarekiko interesa pizten, gu pozik. Horixe izan da guztia, Beñatetan Lander, mila esker gure gana etortzagatik, mila esker zuen lana bigarren kafera ekartzagatik, eta horrelako pasarte edo gertakari bat gurekin elkar banatzeagatik. Eskerrik asko bikote. Entzuleok kategorietan Fisterra, komiki eta lan ikaragarri honen protagonista, sortzailetako bi, Lander Arbelaiz eta Beñat Apalategi izan ditugu gurekin, hurrengo minutuetan autobus magikoaren zuzara kantu honekin utziko zaituztegu, eta oraindik berez ere xagusarrak esan behar nuen, baina ez dira xagusarrak ez da, noa?
Enekoak ekarriko dituenek. Vampiroen inguruan hariko gara entzuleok gaurko efemeride batei tiraka azken minuto betan. Dándome cuenta que toda mi vida cambiaría. Me gustaría vivir de mis tonterías, sin muchas días frías, eta Susana. Si yo te coge arruda makara, zuna zazita zerin negarra. Zaoitura zarra baitasunaren beharra, zubizitzeko indarra baina Susana. Si yo te coge arruda makara, zuna zazita zerin negarra. Zaoitura zarra baitasunaren beharra, zubizitzeko indarra baina da Susana. Cuando estoy contigo, aunque sea un segundo, en ese momento yo me siento rey del mundo. Y sales al mar sin destino y sin rumbo. Tienes que nadar aunque sea muy profundo. Me tumbo, pienso lo que hice por ti, el amor que perdí, que lo gasté todo en ti. Comiendo las palabras que me sueltas, que ya no tengo incluso, pero sigo dando vueltas, abriendo puertas. Luego voy a ver lo que tengo que saber y escuchando lo que cuentas. Pero no cuenta desde ahora lo que ha pasado, que te has rayado porque otro te ha maltratado. Quiero que sepas que no somos iguales, porque hay muchos subnormales, ese tío que no vale la pena, con la boca llena de nada. Es una pasada lo que entiendo cuando estás callada. Zuzara nere bizitza behar bada, te lo digo en euskara o en erdara, que sin ti yo no hago nada. Zuzara aizaren besarkada, zidut kendu burutik zu daukazun begirada. Eta Zuzara, Zuzara, eta Zuzara, nere bizitza behar bada, eta Zuzara. Behar bada, Zuzara, zarena baino gehiago, ni esker musika munduan sartu zen iralako. Zuzara lehen geltokia, eta ez dut autobusetik jaiste garriborik ez. Eta Zuzara, Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizue galdera bat. Pentsatu une batez vampiroetan. Ze etortze zaizue burua hola hitz batzutan kontatuta? Xauxarrak. Odola. Baratxuria. Interesgarria. Ispiluak. Odola xurgatu nahi dizun. Ispiluak, ispiluetan isla ez dute egiten, ez? Isla da. Ez, uste dut. Eduard Cullen, Crepúsculo. Tío bueno. Goiurik xurgai ezadazu odola. Bueno, eta zuen ustez nundi atoz vampiroak? Transilvaniatik. Transilvaniatik, hori Pensilvania, ez Transilvania. Transilvaniatik. Bueno, nola geratuko zinakete kontatuko banizueke? Vampiroak ez datozela berez Transilvaniatik. Euskalduna direla. Ez dira Euskaldunak. Ez datoz izukildik. Iruña Beleia. Ojo Iruña Beleia, Ojo Iruña Beleia, oraindik hor ikerketa espazio bat legoke. Bale, ez. Nondi datoz? Agian eduki dezakate jatorria gaixotasun batean? Jo, neko.
Bueno, gu egon dela ia pentsatuz, vampiroak sortu zirela Euskal Herrian, eta badaukagula hemen eskuartean beste sorioneku, beste irulegiko esku bat. Eta... Inork ez zizu gaixotasuna Euskal Herrian sortu etzenik. Bueno. Vampiro asko dago Euskal Herrian ere. Badaude. Eta pentsa, vampiroek kanta ezakete gaixotasun horri tiraka txarrenari onena atera diotela. Denak gaitzak endu nahian eta beraiek hortik sortuta. Baina ez abizka tristea gaixotasun batetik sortuta izatea? Bueno, hori da ikerketa batzuk diotena. Badirudi vampiroen mitoaren atzean egon daitekela gaixotasun bat, gaixotasun arraro bat eta komplexu bat, izena duena Porfiria. Ezautzen dezute? Ez. Porfirio Díaz bai, baina... Porfiria. Bueno. Berdin dio, baina bota du, eta uste zuen hor desaperzibido modura pasako zela, baina ez, horiek horlako salatu egin berdira. Bese, zeneko jarraitu eta kontatu zer den Porfiria. Kontatu zer den. Ziozue jarraitzen gixajoari? Ez, lasai, zuek jarraitu txiste egiten, nahi baldin badezute. Gixajo ditu diozu, Bai, baina eneko ari pentsatzen, zuek jarraitu txiste egiten, horrela baten labana atera, eta hemen broma gutxi izango data, Nik zen labanik aterako, lasai. Gaur behintzatez. Gaur ez, bale. Baiz, gaina mendakaguna zerrakoa da, sarraski egi. Zer da Porfiria? Bueno, Porfiria da gaixotasun metaboliko arraroen talde bat. Gure gorputzak, hemo talde izeneko molekula bat sortzeko, arazoak dituenean agertzen dago. Hemo talde hori funtsezkoa da hemoglobina osatzeko, hau da gure odolari kolore gorria ematen dion eta oksigenoa garraiatzeko duten proteina hori, proteina horretarako. Ze ondorio ez da dezakegu hemendikan? Fabrikazio katean akatsen bat baldin badago, hau da. Odolaren kate horretan akatsen bat baldin badago, prozesua blokeatu egiten dela. Beraz, prozesua blokeatzean porfirinak izeneko substantziak pilatzen hasten dira organoetan, azalean eta nerviosisteman. Honek, sustantzia horiek, neurri egokian ondo, baina, gehiegi pilatzen baldin badira, gaizki, arazoak. Azaroak baita. Oso ondo, Julen, gainontzekoena gaizki, Goiuri. Julenen txisteak oso ondo. Atalaiaren gainetik, nola neurtzen duen dena. Bueno, toksiko bihurtzen dira hauek eta sintoma beldurgarriak eragin ditzakete. Gaur egun badakigu, gaixotasun genetikoa izan daitekela, eta historian zehar, porfiria kutaneo edo eritropoietikoa, markatu dune izenekin edo bestela. Eritropoietikoa dago atzoko Goiuriren erreportajarekin lotuta. Dopajea? Bai, ze eritropoietina pepoa da. Bueno, bestela. Goiuri mesedez, jetxi dezagun mundura programa hau. Mesedez. Listo, egin duzu zuk txistea, Julenek egin du, eta nik orain egin dut. Barkatu, zuk egin dituzu lau. Atera ditugu barrenetik, eta orain... Julenek aurikularrak endu ditu, badoa. Berriz ere jarri ditu aurikularrak. Zerbait esan nahi duzu, Julen? Barkatu, Julenek auki gaitu ordu erdi, hartolaren finalaren inguruan hemen, J Fuego izketan, analisia, sarrera, kamisetak, eta gustora eta zintzo-zintzoan gara. Orain berari dagokio, Goiuriren txorradak abantatzea. Hau da guk eskaintzeko daukaguna. Julenek ikarri reportaje landu eta osatu bat, eta Goiurik dozka txisteak. Barkatu, jarraitu eneko. Bueno, porfiria kutaneo edo eritropoietikoa beharren, baita, badago beste izen bat simpleagoa, hori erabiliko dugula. Ginterren porfiria. Hoi Ginter esan badago Gunter. Gunterren porfiria, eta historian zehar 200 bakarrikan aurkitu dira. 200 porfiriko. Bai, 200 pertsona, gaixorik, porfiria Gunterren porfiriarekin. Bueno, segurazki agian izango da, besteren bate ez duten apuntatu edo. Noski. Baina, bueno, 200 oraingoz, dakizkigunak. Eta zergatikan duten du gaixotasun honek vampiroekin lotura? Baditulako sintoma batzuk vampiroena gogoratzen dizkigunak. Adibidez, lehenengoa da
muturreko fotosensibilitatea. Porfirinak azalean metatzen direnean, eguzki argiarekin aktibatu eta oxigeno molekulak kaltegarriak sortzen dituzte. Ondorioa, eguzkipean minutu gutxi batzuk egonda, azalean babak, erredurak eta zauriak agertzen direla honekin. Gaur egun LED foko potente batekin komeriak izango lituzkete, zerek... Gunterren porfiria dutenek. Bai, eta esango dut... Xauxarrek. Vampiroek. Wow, vampiro hitzarekin, komeriak. Bai, horre, argiak salbatzen zituen vampiroen biktimak, ez da? Gaur egun linterna potente batekin, akaso? Bai, eta horregatik baita ibiltzen ziren, arropa oso luzeekin, dena, gorputz guztia. Azala estalita, eta... Hori da. Bestetik baita, emo talderik gabekoek anemia izugarria zuten. Hau da, ez dute globulo gorri nahikoa odolean. Eta horrek, kolore zurbil, txuri, eta hola, pixkat vampiroek izaten duten kolore zuri hori hildako baten itxura ematen duena. Horre ere, kolore hori izatean eragiten zuen. Hortaz gainera, porfirinak hortzetan metatzen badira, kolore marroi gorriak hartzen dute hortzek, eta beraz, baita ematen du vampiroen hortz, hola, odoltxu, bai, odoltxu eta zorrotz horietakoak, ezta? Eta horretzaz gain, Goiuri, zuk hasieran esan duzu baratxuria, nik uste dut pixkat esateatik, baina baratxuriak ere badu zerikusia. Nola esateagatik, ni aditua naiz gai hontan, eneko? Barkatu, Goiuri. Baratxuriak ere badu eragina, Gunterren porfirinantze, dituen osagai batzuk porfirina suntzitzen dituen entzima bat blokeatzen dute, beraz, gaixo batek baratxuria jaten bazuen, bere sintomak askoz gehiago larritzen ziren. Eta gero baita, medikuntzan bazegoen tratamendu bat, nolabite anemia honen eta porfiria honi aurre egiteko zala nolabite herrikoia edo tradizionala esango dugu, eta zen animalien odola ematea. Eta behaiek animalien odol hori edatea. Eta horiek, nolabite sintoma horiek ikusita, nik uste dut pixkanaka joan gaitezkela vampiro bat ikusten edo irudikatzen gure buruan. Baina hori ez da bakarra. Ze vampiroa eta edo Dracula pertsonaia, badakigu dela Bram Stokerren eleberri batean, eleberrian agertzen den pertsonaia bat. 1887koa da. Hori da. Wow, datu honek bai flipatu nahu enuen eunda hogeita 10 urte betetzera doanik esango? Bai, egia da, gaur egungo esango dugu ia vampiro eta estilo horretako gizaki gehiengoak, adibidez Frankenstein ere, badirela garai hortakoak 19. mende bukaera, 20. mende hasierakoak gehiengoak, eta vampiroak edo Dracula kondea, baita ere, bada garai honetakoa. Baina, nun inspiratzen da Dracula konde hau edo pertsonaia hau? Nik uste dut askok agian ezautuko dute, baina Vlad Dracula edo Vlad paldoztatzailea Errumaniar subiranoan dago oinarrituta. Hau, Balakian bizi zen Transilvanian. Horti dator lotura. Horti dator lotura ze pertsonaia honetan inspiratuta dagoelako gehien bat, Dracula edo beti danik ezagutu dugun Dracularen irudia, ez? Hau zen, Errumaniako gobernadorerik onenetako bat kontsideratzen da, Otomandar imperioan edapena eragoztea lortu zuelako, naiz eta onena izateaz gain batzuk onena kontsideratzen duten bitartean, baita beste batzuk txarrena kontsideratzen dute edo krudelena behintzat. Ze berak bazuen tortura metodo nahiko krudela. Eta ezaguna zen tortura mota hau asko erabiltzeagatik edo bazuelako zaletasun bat metodo honengatik. Eta zen, ez dakit, nazkamango dizuen. Ez, kontatu ja. Zen, egur puska bat sartu ipurditik eta ahotik atera, edo sorbaldatik. Eta, nola baite, uste zitu nor, zuaitzak izango balira bezala, pertsonak. Gogorra bizitza, Bai. Samarago, Transilvania badela... Gogorra.
Esan behar da, Transilvania badela xagusarrentzako oso esparru naturala. Bertan 26 espezietik gora bizi dira, eta hor karpatoen kobazuluetan, eta berez, badago, alako lotura Transilvania, xagusar, Dracula, dena hor pixkat josten da. Hori da. Kondaira, literatura, nordaki, egia ere, bertan nahazten dira. Bueno, agian, nik sinizun egetez dela existitu. Bueno, baldoztatzea badakigu existitzu zela, badakigu tortura hauek. Bueno, tortura hauek egiten zitula, ez da hain zehatza. Ez da erabat zehatza? Baina porfiriarik ez zuen izan. Hori da, kuriosoa niri, ez dakit bitxia iruditu zaidana, ze da, Draculan inspiratuta dago pertsonaia, Dracula nosferatu betiko Dracula kondea, baina berak ez zuen porfiriarik. Eta hori iruditu zaid bitxia, ze, bueno, agian, ez dakit Bram Stokerrek pertsonaia hori sortzeko, nundik aterako zituen bi iturri horek, agian ikusiko zuen gauza bat eta bestea eta esango zuen, biak nastuko ditut, eta kitxo, baina bueno, hori baitak bitxia iruditu zait, pertsonaia hau sortzerakoan, ez dakit idealako zehazki zertan pentsatuko zuen. Baina gaur egun ere, porfiria diagnostikoan eta tratamenduan, asko aurreratu da. Eta, vampiroak ez dira existitzen, baina porfiria duten pertsonak benetako erronkei egin behar dira horre. Eta gaixotasuna ikustarazteko etengabeko borrokan dabiltza, eta horren adibide da, besteak beste, Fide Miron. Hau txikitatik pairatzen du Guntherren porfiria, eta, berak ere, aurra zenetikan egiten du borroka, gaixotasun honen inguruan, nolabiteko tratamendu eta tratamendu hobeak jasotzeko, gaixotasunari aurre egiteko erraztasunak ere emateko, eta hori gaurkoz nuena. Eskerrik asko, eneko Iturbe Otamendi, egia esan zinez interesgarria, bai porfiria eta baita Vlad Dracularen tortura sistema, pixkat horrela gorputza, okerka utzi diguna, baina... Batzui ez ziren okerka usten. Entzuleok, humorearen jaialdi honen azken kolpe honekin, bagoaz, vampiro zara orain, Lukiek talde bizkaitarraren kantu honen azken minutuekin informazioaren txande guardiko amabietan gubi haritzuliko gara, goizeko 10:05 zuekin, bigarren kafe hartzeko prest. Julen, eneko, Juri, bihar arte. Aio. Agur. Keep calm and bigarren kafea.